Aber, zabuetariko batek, eskatu dost, ea bideo baten aldotzu edan azaldu egunda gota bost garen aurri aldeko berro eta bat garen ariketa. Ba. Ariketa hau da, ba, gero beste egun baten, ondartzara bagoiaz, ba, han egin beharreko ariketa. Azken finean da, ba, urrun dauden, bi puntuen arteko distantzia kalkulatzea, A eta B-ren arteko distantzia kalkulatzea, jakinda, ba, beste bi puntutatik, D eta C puntuetan tik, ba, egindako angeluen neurriak kalkulatuta eta D eta C distantzia jakinda. Bale? Beraz, ezagutu ditugu. D erpinean agertzen diren bi angeluak eta Z erpinean dauden bi angeluak eta D eta Zen arteko distantzia ezagutzen dugu. Zelan aldugu planteatu hau? Bueno, azken finean da, ezagutu nahi dugun distantzia, triangelu konkretu baten aldea izan behar da. Vale? Ze, triangeluen bitartez egin behar dugu. Bueno, eta, distantzia hori edo alde hori, bakarrik agertzen da bi triangelutan. Vale? Bata, lako forma daukona, da, da, A, B, D, eta hemen, eta horra dokon angelua ezagutzen dugu, baina besterik ez dugu ezagutzen. Eta, honen bitartez nahi izan ezkero kalkulatu, edo, bueno, alderen bat ezagutu behar dugu. Vale? Eta arduan, elbure izango zen, jakin ezkero, beste alde biak, kosinuen teoremarekin nengo genuke atara ekiza. Vale? Beraz, hauek aldeak lortzen baditugu, ba, esan egon gotxartu. Bai? Eta horren, zer egin behar dugu? Ba, lehen ekizerekin egin duguna. Alde hauek, barne daukaten triangeluak topa, ea, triangeluien datuetatik aldugun atara te. Eta gero ez. Edo ez ere eta gero te. Vale? Eze daukagu triangelu honetan. Vale? Bai, beraz triangelu hori ateratzen badugu. Vale? Daukagu hemen eze. Hau angelua da 40 grado. Beste hau da hau bien batura. Hau da irruta masei, amazortzi parkatu, grado, eta hau irrun metro da. Hombre, bi angelo hauek ezagutzen baditugu, hirugarren angeloa ere ezagutzen dugu, ezta? Eundaroi ken beste biak. Bai? Hau da, eundaroi ken hau bien batura eundamazortzi. Bai? Beraz, iruro eta bi gradukoa da. Ordan, S, aldugu kalkulatu, ba, sinuen teoremaren bitartez. Izango da, S, zati sinu, iruro eta mazortzi, berdin, irureun, zati, sinu, iruro eta bi. Bai? Eta oran, S, kalkulatzen dugu. Beraz, lehenengo helburua, hau da, hau aldea ezagutzea lortu dugu. Orduan zein behar dugu? Ba, T aldearen kalkulua egin analizatzeko, ba, T barne hartzen duen beste triangelu bat atara. Egin duten hau borrengot, vale? Eta T-rekin egin behar, T kalkulatzeko egin behar duguna. Horren, T zein beste triangelutan dago? Eta borrengot hau bai. T dago. Hau zera T. Bai? Eta got beste triangelo honetan. Bai? Hemen. Bueno, hau txartu zen jat. Hemen dekagute.
Hauze angelua da bien batura, hau da, barkatu. Hauze angelua da iruta horradukua, hau distantzia, irun metro, hamen dako agute, eta hauze angelua berrogeta zigradu. Beraz, irugarren angelua kalkulatu aldugu. Bai? Egun da maika dira men, beraz, iru eta behatze grado. Orduan, sinuen teoremaren bitartez berriro, T, zati sinu berrogeta zei, berdin, irureun, zati sinu iru eta behatzi. Tarun, modu honetan, T kalkulatzen dugu. Eta T eta S ditugunean, ba, egingo dugu, vale, egingo dugu orain, ba, x berbi berdin, t berbi gehi s berbi, ken bi t s bider kosinu hogeta bost. Beraz, x-a izango da honen erroa. Bai? Plus minus izan beharko zan, baina minusa ezin denez izan distantzia bat, holan kalkulatzen dugu, horren beste metro.